Tantak, uraren Euskal Agentziaren podcast ofiziala. Ura da, gu gara. Euskadiren bereizgarrietako bat da natura. Baina ezagutzen ez duenak, ez du estimatzen eta ez du gozatzen. Eta beraz, ez da maitatzeko gai. Asmo handiko helburu horrekin sortu genituen uraren Euskal Agentzian Euskadiko urbideskak. Aukera ematen baitigute 58 mendi ibilaldi, urjauziak ikusteak, lurraren erraietatik sortzen diren errekak aurkitzeak, balio ekologiko handiko ezeguneak ezagutzeak, edo gure ekosistema konplexu eta askotarikoa elikatzen duten ibaietan barrena ibiltzeak dakarren ikuskizuna ezagutzera emateko. Alegia, Euskadiko natura basati eta biziaz gozatzeko. Gure uragentzia.euskadi.eus webgunean, ura bideskak atalean, urak zizelkatutako helmuga natural ederrez gozatzeko behar duzun informazio guztia aurkituko duzu. Deskribapen zehatzekin eta aholku praktikoekin, inguru paregabe horietara bisita planifikatzeko. Baso amaigabe eta ikusgarrien artean aurkituko dugu gure gaurko protagonista, El Txorreton, epel lutziko etzaituen ur jauzi ederra. Uraren Euskal Agentziaren Tantak podcastak ur bideskak aurkezten dizkizu. Ezagutu, murgildu eta gozatu Euskadiko ibai ibilbideetan. Ur bideskak, murgildu uretan eta natura bizian. Urjauzi hori Bizkaiko paradisu natural eder eta ezezagunenetako batean dago, Karrantza haranean, Ordunte mendilerroaren iparraldeko isurialdean. Mendikate zirkulu batek inguratzen du harana, eta amildegi estuen artetik jaisten diren uhar ugari garotzen dira bertatik. Ur jauzi ugari eta deigarriak ditu haranak, batzuk zailak dira aurkitzen. Rebeduleseko ur jauzia edo arranuaren jauzia adibidez, eta beste askok ez dute izenik. Nolanahi ere, paisai aldetik aberatsa den esperientzia naturala bizi daiteke. Proposatuko dizugun ibilbidea kilometro bete pasatxoko ibilbide erraza da, ia maldarik gabekoa, naiz eta inguruneak arriskuren bat duen. Ordu erdian egiteko diseinatuta dago, baina erakargarritasun ugari dituenez, nabarmen luza daiteke denbora hori. La Calera del Pradoko herrigunean hasiko da ibilbidea. Ukuilu bat eta ermita zahar berritu bat aurkituko dituzu bertan. Hortik, ezkerretara aurkituko duzun pista hartu behar duzu. 800 metroan paseo eder eta baketsu batez gozatu ahal izateko. Kalera ibaiaren goi ibilguko baso naturala kontserbazio egoera onean dagoelako nabarmentzen da. Altzadi ugari daude, lizarrekin eta ibai ertzeko zuaiska ugariekin batera. Zahatxak eta urritzak dira azpimarratzekoak horien artean. Zorte pixka batekin, ibai korridore horretan bizi diren hegaztiek lagunduta gozatu ahal izango duzu ibilbideaz. Berdeskak, txorruak, txontak eta karnabak lagun dituzula, edo haranean egan dabiltzan sai zuri, saguzar arrunt eta sai arrea harraparien begiradapean. Ia konturatu gabe, abeltzaintzako ustiategi batera iritsiko zara. Puntu horretan, eskuineko bidezidorretik jarraitu behar duzu. Eta iratze ugariren artean bidezidor banaketaraino eramango zaitu. Tarte hau, ibaiaren eskuinaldetik, landaretza ugaritasunagatik nabarmentzen da. Aurreko ibilbideak liluratzen badu, hau benetako jaialdia da zentzumenentzat. Gozatu gainezka egiten duen floraz, iratze izugarriekin, igotzen diren lianekin edo forma ezinezkoetako enborrekin. Hori guztia berde oro hartzaile batez tindatutako ingurune batean. Atzean, ordunteko hegaletan behera doazen errekatxoen edo El Txorreton urjauziaren musika duzula. Ezetasunaren eta lur bustiaren usain atseginak oparituko dizkizu usaimenak. Eta hori guztia, harmonia perfektu batean.
Bide banatzera iritsitakoan, gure ibilbidearen mugarriraino eramango zaituen desbideratzea hartu behar duzu. Kalera ibaiko Eltxorreton, Urjauzi eta Putzura eramango zaituena. Harrezazu denbora zuretzat. Txoko natural intimo batean egongo zara. Eltxorretoneko Urjauzia amildegian behera doala, izen bereko Putzura artea amiltzen, ikuskizunaz gozatuko duzu. Landarez inguratutako eta kareharrizko eta arbelezko hormez babestutako izen bereko Putzura arte. Oinez ez ezik, abenturazaleek bezala, Arroia kalera ibaian behera jeitziz ere, hel gaitezke Urjauzira, jakina. Ibilbidea urteko edozein sasoitan egin daitekeen arren, udaberrian eta udazkenean egitea gomendatzen dizugu, batez ere, euri garaian. Bi garai horietan, ura arroken gainera erortzeak, haren soinuak, freskurak eta inguruak bidearen erakargarritasuna areagotzen dute. Denak berreskuratzen du bere distira gorena. Udaberrian, berdean hitzez tindatuta egoten delako. Eta udazkenean, kolore marroi, gorri, laranja eta horiak bizi-bizi egoten direlako. Neguan eta udan ere ibilbide erakargarria da, noski. Neguan, naiz eta basoa lozorroan geratu, ostorik gabe, ur ugari izaten da eta putzua eta ibilbideko errekak gainezka egoten dira. Udan berriz, bereziki atseginak izaten dira ibilbideko baso eta pagadi ostotxuen freskura eta itzala. Uraren uragentzia.euskadi.eus webgunean, urbideskak atalean, ibilbide horretaz gozatzeko behar duzun informazio guztia aurkituko duzu. Bertan, ibilbideari, kokapenari eta sarbideei, ibilbidea egiteko denborari eta balizei zein ingurumen aldetik duen garrantziari buruzko informazio zehatza eskaintzen dizugu. Ibilbidearen mugarri nagusien irudiekin osatuta. Uraren podcastak uraren kultura berriari buruzko divulgazio pilulak dira. Euskadiko urbideskez gain, Euskal Hidronimia, kulturaren eta uraren arteko harremana, Euskadiko ur ondarea, bertako pertsonaiak, topikoak eta beste hainbat gai jorratzen ditugu. Jarrai ezaguzu uragentzia.euskadi.eus webguneko podcast atalean.